Aurten, Oñatin, atezateko zabor bilketa sartzea erabaki du Oñatiko udalak. Ekimen honen aurrean, Oñatiko bizilagun batzuk atezateko zabor bilketen kontra agertu dira. By the gasworks wall, dream the dream by the old canal. I kiss my girl. Bizilagunak konbentzitzeko, udalak auzoz auzo zabor bilketei buruzko bilerak antolatu ditu. Clouds are dread. Oso interesantiak eta azkenean guri etortekin dut mauza bada eta azkenean parte hartze Springs a girl. Deitu indiozku eta etorri gara, enteretea. Ni aldekoa naiz, bai, alde nau. Eroze mogutan be, sobre todo nau, kezkatuta produziken dan hainbeste basura zela produziuleken, enpresak eta enbalaje askokin, eta hori da, benetako problemia hori izango zen. Osea, horra fanbiako litzeke, baina, ate esatekoa, azteko ondo petza izan dauela. Bai. Gu aurkeztu ginen gobernu programakin, ikin garen irakurketa bat hiri hondakinen inguruan zelako problematika dauen, ez? Orokorrian eta Gipuzkoa mailan bai, eta alde horretik Oñatin guk uste garen esfortzu berezi bat india gabela. Azken finean, Europak mugaketan dagoelako, legei bat dagoelako, legei horrek zelatzen dago 2016-erako ohiko zabortegiak itxin behar diala, eta gero hortik aparte dago ebazpen bat, aurreko urtean onartu zena, nun esaten den 2020-erako ez ditzakela erraustu beharko birziklagarria den edozein lehengai, ez? Badau hainbat jarrera eskor nabarmena da, errexan ikusten da, baina orokorrean saio honetara torri dian herritarrengan guk ikusten du jarrera positiboa. Gure jarrera gure ustez irekizia da, erabat, saio honen helburua hori da, proba bai, dauzen kezkak eta saldu, eta danon artean, Oñatirako izango den sistema hori danon artean eraiki, ez? Eta ahalik eta egokizena izan dezela herrirako. Alde horretatik, guk uste dugu alde bizitatik jarrera positiboa dela. Zoritxarrez, komunikabideak eta afera honetan sartu dira buru belarri, gaiztotu dauen kaleko girua, ez? Eta nik uste dut euren askon helburuan neurri baten dela, ez zen fantasmak agertaraztea, ez? Jentia nolabait, bilurtu bai, batzuen helburua, ez da nena, baina talde horretatik, badau jente bat, jarrera eskorra dakona, baina neurri handi baten ikusten dugu, ez dagoela oinarrituta pisuzko argudioetan. Entzundakoa, eta esan didatena, eta esaten dena, eta alde horretatik gu konbentzituta gauz. Informazioa dakon, benetan, informazio objektiboa dakon herritarrak ez dakola, inolaz be, hartutatuta egoteko motiborik. Pasaiten dana da, pekin bat, jentia dauela oso, batzuk bentzet oso kontra dauzela, izunik jakin barik zer da bebai. Gure asmoa da, apirilean ja, atezateko bilketa sistemakin martxan hastea. Atezateko pausu bat bakarri da, eta, udaletxetik kontzientzia sortu bebaita, sortzeia gurula bebaita, kanpaina desberdina ekingu, eta futurua zela izango da, gure helburua da, hondakinak gero eta gutxi sortzeia. Zenean, esaten da mora, hondakina honena sortzen ez dena galako. Dirty old town, dirty old town. Oñatiko egoera ikusita, Antzuolara abiatu gara, bertako atezateko ari buruz gehiago jakitekotan. Antzuolan, izan ere, hasieratik ongi funtzionatu dute atezateko zabor bilketek. Markel Azkargortarekin bildu gara. Bera omen zen atezateko zabor bilketak abian jarri ziren urteko ingurumen zinegotzia Antzuola. Berak azaldu digu nolakoa izan zen atezatekoaren esperientzia Antzuolan. Bezalako salar
gai bat herritxar guztiei eragite zotana, herritxar guztien implikazioa biharzana. Orduan, alde batetik jarri izan komunikazio kanpaina bat, informazio kanpaina bat, etxe guztietara ailegatzeko, eta gero bilera desberdina herritxarrekin. Bai, zehola jente bat pixkat orduri gezkingo zeban, bat igual be, azarre, baina ez da nolako da parteko salapartai sortu. Nik uste antzolan jarrera hona. Betitzen dut, antzolan auzolanerako jarrera bada hola. Eta herritxarrak implikatzen dela arazoa konpunterako. Zer gauza antolatzen dela be, eta herri izakera bera be desberdina da. Europak markatzen da dela, bereizketan asko zorrotu bat izan behar dela, eta aldandari izen ziklatzen behar dela. Orduan, gaur egunerarte, hori bermatu den sistema bakarra esatetua da. Nik personalki nahiko nuke herri guztietan zabaldu, eta aliketan hondakin gutxia sortu. Beste lan, Gipuzkoan bintez daukun arazoa da, zabortegisa tokera garela, ia ez dago lekurik zabortegi berrixak itxeko, eta planteatzen den alternatiba arrauskailua da. Inork ez du nahi arrauskailua gure txaudua. Down like an old Dutch train, dirty old town, dirty old town. I met my love by the gasworks wall, dreamed a dream by the old canal. I kissed my girl by the factory wall. Dirty old town.